Bizitzak emozio sorta maiezina ematen digu zenbaitetan. Karrusel horretan, euforia eta maitasuna ager daitezke. Tristurarik sakonenean murgildu zaitezke. Edota grina neurrigabe eta goren eraigo. Batzuetan, alaitasuna zer den jakiten duen aur baten ilusioarekin egiten duzu jauzi. Mirespena. Empatia. Kide izatearen sentimendua. Amorrua barruan sentitzea, barrez lehertzea. Emozio horiek guztiak ager daitezke bihotz berean. Jaialdi berean, ere bai. Corner, futbola eta kultura.